Beno. Gatoz gai berri batekin. Oraingoan algebran murgiltzen hasiko gara. Eta hasteko, tutorial honetan konkretuki, hizkuntza algebraikoa zer den aztertuko dugu. Orain arte, zenbakiekin aritu gara batez ere lanean. Batuketak, zatiketak, berraketak, erroak, eta hauek egiteko propietateak ezagutu ditugu. Bai? Honelako adierazpenak ikusi ditugu, parentesiekin, biderketa zatiketak eta bar, kortxeteak, bai, denak nahaztuta, ikusi dugu bai zatikien arteko eragiketak nola egiten diren, zenbaki hamartarrak ikusi ditugu, 575 100% nola kalkulatzen den ikusi dugu. Bale, hizkuntza algebraikoan, letrak eta zenbakiak nahazten dira gauzak adierazteko. Letrak ezezaguna izango zaigun baloreren bat adierazteko erabiltzen dira. Honek, zenbait gauza adieraztea eta orokortzea erreztuko digu. Hemen daukagun espresio bat adibidez, A berdin 3 aldiz A. Ikusiko dugu ere nola egiten diren monomioen arteko kenketak, letra eta zenbakiak nahazten ditugunean. Azken finean, zenbakiekin ikasi ditugun propietate berdinak letrekin erabiliko ditugu. Goazen ikustera adibide batzuk hobetu ulertzeko zer den hizkuntza algebraikoa. Adibidez, Lukasen adina. Nik Lukasen adina ez dut ezagutzen. Beraz, adierazteko modu bat, ez ezagun bat denez, izan daiteke X. Lukasen adinari deituko diot X, ez dudalako ezagutzen. Orduan, letrek adieraziko dituzte gure ez ezagunak. Beste bat, Lukasen adinaren bikoitza. Lukasen adina ez dut ezagutzen, esan dudan bezala. Eta X deitu diot. Lukasen adinaren bikoitza, bi bider X izango litzateke, eta hor ikusten dugun moduan, 2X moduan adierazten dugu, bai. Bale. Lukasen adina orain dela 3 urte. Lukasen adina X bada, orain dela 3 urte, orain daukan adina, ken 3 izango litzateke, X ken 3. Azkenengo bat, Lukasen adina 2 urte barru. Lukasen adina gaur egun X bada, 2 urte barru, gehi 2 egin beharko dut, X gehi 2 beraz, izango litzateke adierazteko modua. Beno, orain, ondoko hauek, zure kontu kuadernoan adierazi hizkuntza algebraikoan, bale? Hau izango da, egin beharko duzuen ariketa. Hor ikusten ditugun, honek genok karteran duen dirua, diru horren erdia, diru horren hirukoitza eta 5 euro gehiago, diru horren erdiarekin ordaindu ostean 2 euro sartu baditu berriz karteran. Honek, zuen kontur. Eta oraingoan, alderantzizko ariketa ikusiko dugu, bai? Nik hasierako batzuk egingo ditut, eta gainontzekoak zeuk amaitzeko dira. Adibidez, X, esan dugun bezala orain, guk adieraziko dugu gure hizkuntza arruntean, bai? X, edozein zenbaki adierazten du, bai? Ez ezaguna den, edozein zenbaki. Goazen beste batekin. X gehi bat. Zer esan nahi du X gehi bat? X gehi bat da zenbaki baten hurrengoa. Eta hemen, ikusten ditugun beste guzti hauek, zuk adierazi itzazu gure hizkuntza arruntean, bale? Bueno, hau izan da, sarreratxo bat hizkuntza algebraikoa zer den ondo ulertzeko. Ondorengo tutorialetan sakontzen jarraituko dugu.